Euskara bizitzeko Noneta aukera Mugan estetikin. izeneko ekitaldia egin dute Beskoitzen ikastolen elkarteak antolatuta. Ikastolak herriari egitasmoaren barruan, periferian euskara bizi arazten duten ikastolei aitortza egiteko xedez. Ikastola gisa diskriminazioa ezagutzen dugula, besteak baino gehiago, eta egun bezala, ola, elkartuz mugako ikastolen artean, eranen nuke, izigarri importanta baita, ola, huartzen gira, ez girela bakarrik gure kasuan, elkartasuna gure artean atxemaiten dugu, eta nunbait indarra biharko ono azkarrago izaiteko eta lotzeko euskararen alde. Oztopoz betetako ibilbidea egin dute, gaur daino, baina oso ibilbide aberasgarriare bai, eta orduan behaiei eskertza eta aitortza egin nahi diogu gaur. Aitortza ekitaldi xume eta hunkigarria eguneroko lanean indar berritzeko balio duena bertan omendu diren ikastolen hitzetan. Bueno, gurean biana erabat erdalduna denez, ba gure ikastola da bianan dagoen euskeraz hitz egiteko eremu bakarra, ez? Ta gure aurrentzat errealitatea da, ba ikastolaren hesien barruan hitz egiten dela euskera. Baldintza txarretan egon gira urte asko eta gero uai sohutan gira Mauleko ikastola. Bon, Maulen ez zute sekula onartu ikastolaren eraikitzia eta sohutan gira bai. Lege babes faltagatik edota egoera soziolinguistiko zailengatik, Beskoitzeko, Soutako, Zangozako, Lodosako, Tuderako, Bianako, Oiongo eta Balmasedako ikastolen egunerokotasuna ez da erraza. Euskal Herriko mugan euskara eta euskal kulturaren alde egiten duten lana aitortu eta diskriminazioen aitzinean, ondoko belaunaldiei euskaraz bizitzeko aukera ematen dietela nabarmendu dute. Beskoitzeko ikastolan egin dute ekitaldia egoera gogorrenaren lekuko izan ere, hitzarmen berririk lortu ezean, legez kanpokoa izanen da uzailaren seitik goiti. Astapenan azu ikastola guztietan bezala, ba genuen prefabrikatu bat, uste genuen urte bat edo biandako izan behar zela, hor aurten gure 10 urte ospatzen dugu, beti prefabrikatuan gira. Ikusten dugu laik emengo giroa eta baldintzak Beskoitzekoak, ba, pixka bat urteak ibelago ekartzen gaitu, eh? Be, askotan guri iruditzen zaigu gu bakarrik gaudela eta bakarrik sentitzen gara, ez, txikitasun horretan, eta horrela lan egitea, ba, kosta egiten da, ez? Baina holakoetan ikusten dugu, bagarela, sarea garela berriro ere, eta badugula indarra ematen digu aurrera jarraitzeko. Ba, nik uste dut, Beskoitzeko ikastoleri ere elkartasuna adieraztea etorri dela. Eta gainontzeko ere, ez, egia da, ez, zailtasun handiak dituztenak, ez, beraiek diala, ez, beraien proiektua aurrera ateratzeko, eta euskararen normalkuntzan ere urratsak aurrera emateko. Prefabrikatuak ikusteko aukera ere izan dute bertaratutakoek. Ekitaldia mindenak kentzen dituen Beskoitzeko besarkada bilakadadin aldarrikatu. Beskoitzeko besarkada.